ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Atzaldeon eta ongi etorri, naiz irratean da naiz irratearen eskutik egiten dugun Gamerauntzia saio honetara. Beste behin, zenboraldi honetan 19. saioa dela uste dut. Bai. Eta, bueno, badakizuen bezala, Twitchen egiten dugu ostegun atxaldetan, 6:00 eta gero FM-an naiz irratean botatzen da astearte desein, larun batetan, gaueko 12:00. Podcast honetan, irratsaio honetan, egiten duguna da, bideojokoen gaurkotasuna eta bestelako analiziei buruz jarduten ga, baita gure iritzia askotan. Eta hortarako nerekin dare betiko nere bi lankideak o taldekideak, eta, bueno, aurkezpenak egingo ditugu, zen moduz, Lander? Sondo, betiko martxan. Lanpetuta. Eta Aritz? Bueno, logura handiakin, baina hemen geha, gaur. Bueno, ondo pentsatzen baldin bajatze, lehenbailen hasiko ga eta albistetara pasatuko ga. Hore. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Bueno, aste bitxize izen da, ez? Bideojoko zalientzat, urten dira olako albiste handi batzuk, askontzako historikoak izan dizenak, ez dakitzek izi badan edo, untxe komentiko dugu apurtxu bet. Segun, alde batetik, hori, Microsoftek, Activision Blizzarden, bere ganatzie, nazioarteko kompetentzia araultzai erakundien, behizetan baliozkotzat jotzeko barabaki batzuk hartu deuz, eta horrek iragarri deuz, ez? Zagutxera mon deuz. Sinetzi ala ez, Nintendo Gaz eta Nvidia Gaz kontratu berezizek sinatu da bez, eta nahiko bitxiz egan, eta alde batetik Nintendo Gaz heldu dizen akordioa edo sinatu den kontratu da Call of Duty frankizia gaz zer ikusi dekona ez. Nintendori frankizia zagun honen jokuek eskaini dotxiez. 10 urtez Nintendo kontsoletan argitaratuko dizela adostu dabe, kontratu lotesle baten bidez, antzadan ez kontratu batzuk ezin dire, ez tekizetan loteslik izen, orduan hori nabarmendu ditzen bien ez, akordizioan. Eta akordioen adostu da hori, hasta 10 urtez egongo dizela Nintendo kontsoletan joku honek, eta Xboxeko eta PlayStationeko bertsioan, naiz PC-koatan, ez da baipatzen hori, baina suposatzeko da baietz, ezaugarri eta funtzionetasun berberakaz, eta epe behar dinen bebai kaleratuko dizela, ez da? Hau da, Nintendokoak ez dire berandu hau estreneko, esalako ez ebez. PlayStation iberari behan txeko itxarmenak eskaini izan dutxiez, PlayStationek ez etxesan dugu pini eta berriz, eta, azkenien lortu gure izin da bena apurru da, hori, ez da, kompetentzia arautzaile erakunde honen aurrien, Europa estatu batuetako edo erresuma batuko barakunde honen aurrien, apurru tondo geratzi azken finien, ez? Gero hortaz aparte, Nintendo nas aparte, Nvidiari beste itxarmen bat, edo kontratu bet eskaini dutxie, kasu honetan GeForce Now arpidetxie gazlutute, eta da, Xboxeko joku danak bertan eskaintzi, ez? Hau da, Xboxeko esan da bezen nien, Activision Blizzardeko barne dauz, orduan Call of Duty da honedanak bertan egongo ziren, Halo, Age of Empires, Forza da honedanak suposatzen da barrun egongo dizela, eta honek 10 urteko iraupenekoan, ez, kontratu honek. Orduan, neko esanguratxu da, ze, klaro, untxo momentuen Xboxek pinpasadeko horren jarbetien, eta Nvidiari joku horrek eskantzi ez dire tantanak izango bardinek, baina Xboxek jokuri potentinak eskantziek, nahiko argi izten deu Activision Blizzard erosina dela bai ala bai, ezta? Bi kontratu honek bizetan adierazten da, hori ezta, bermatuko dizela, baldineta Activision Blizzarden erosketie moten badan, ez? Ez badan emoten, horkanpoan geratuko dira. Orduan, hemen dabiz jota fuego, kontu da, jaro, ezta, hau dana ondo geratzeko indabiela, ze egunotan, atxo batez be, ekibien bizta batez, Europar batasuneko agentiekaz, eta bertan batu ziren Microsofteko, Activisioneko, PlayStationeko, Nvidiako, hainbat bideko jogun munduko, hainbat enpresa handiko ordezkarizek, ez? Gogoratuko duzu moduen, 2022 zikeran, $78,7 milioi truke
Activision Blizzard erosiko bala iragarri ban Microsoftek, bertan momentuen izan ban bai ala bai erosiko bala, baina klaro, gero hainbat oztopo sortu direz, erakunde honen aldetik, eta oin hor dabiz borrokan lortzeko, azken finean PlayStation dalako beste enpresa handi zen bilurre da Microsoftek injarlarrei hartzi, ez? Ze, klaro, Activision Blizzarden barruen, Call of Duty epatu egon moduen, gero King, Candy Crush dalako bideojoku kaser, orduen horre izen handi asko mugitzen dire, eta bazken finean bideojokuen industrize iraulin dabe, honegaz albiztiagaz. Nik irutze zait, erabakiagokin, Microsoft ez dula ezer galtzen, ze GeForce Nowkoai bere jolasak emateak, GeForce Nowko publikoa edo nik uste bastante txikia izango dala. Eta orduan hortik ez du asko galduko edo inkluso irazien dezake. Eta Nintendonean dudari gabe irazten dezula, zezuk orain arte ez da Call of Dutyak ateratzen zian Switcherako eta. Azkenak ez, igual Switchen ez, baina aurreko kontsolatan bai egon izan dire, orduan apurre berreskuratzi izango zen, ez? Orduan da port bat egiten dezu, simple bat, eta daukazu kontsola batera aksesua milioika daudenak, orduan. Horrere galtzen ez da ateratzen. Eta irudi hona erakusten badu, betiko arazo hori ez da ona, monopolioan izatean arazo hori daukana, bai Europar Batasuneko merkatu kontseilloakin edo danala mundu mailakoarekin ere bai, eta estatu batuetan euste bazaukara. Itxura ona erakusten du. Sonic, zuk esan duzun bezala, ez? Da esaten ez eta ez du lanai Call of Dutyana. Baina ezkenik uste, PlayStation alde eraki horrekin nahi daiten, bat bere publikoa kaltetzen ari da, baina en parte ulertzen dut, ze onartzen badiozu Microsoftei hori, egin batetan onartzen dezu, zu bera baino gutxiago zehala. Eta, karo, japonesa pixak gaitoa dira. Eta orduan hori kostatuko zaie onartzea. Nik ez deta inarreza ikusten Sonic hau onartuko unik, eta zeuruna onartzen badute esan deun komisio horiek, bai Europa Batasunakoak, estatu batuetakoak, ezin mundu mailakoak, Sonic oraindik zeak jarreko ditula. Nola esango nuke? Traba gehiago. Traba gehiago, edo berriz hartuko, epaiketa, hitzak ez ditertetzen. Oztopoak. Ez, oztopa baina gehiago zanet, Rekurso bat? Hori da, rekursoa sartuko ditula gutxienez, o atzeratu, atzera botatzeko, gutxienez luzatzeko denboran. Nik uste bitxarten bai PlayStation badabilela, ez? Hainbat proiektuteko sor bideojokunak eta horretareko bat izango dela, Call of Duty eurreitzeko tiro joku bet, ez? Ez dakitzi guztizira garritxe badago, baina badeki online bideojoku beto hortartien, ez da izango Call of Duty natxekoa, baina bueno, ja jenti irakartzen azteko zaportxu bet zentsu horretan. Orduen igual aurre eitzeko bai, ez? Hau pasetan badan, bentset, gu badekogu gure beste zozer. Eta denbora irabazten duzu. Hori da. Xbox hortan ari da. Argi da, pixkat itxura hartzen nahi dela monopolio hori jula. Behintzat jarraitzen badute, eta nek ez dut ikusten nek ez gelditu ingo da nik zean, Activision Blizzarden. Beste estudio handiren bat jartzen mazaio... Eskotan epatu da ez, Sega adibidez ibilda hor danon agotan, ez dakit horiek izango da edo ez, baina igual bai, ojo, Segak frankizi handi asko deko, uste bat duguzna baino gehiago, eta nahiko entesgarriz izango zen, ez? Beti bildire horrek Xboxekoak Japoniarren bat edo beste lortu gurien, batzutan indaz akordizoak, baina ez da lortu guztiz Japonien sarti hor da bizkorrokan. Eta gainera pentsatu, Segakin hain gezkiz dela mate Microsoft, ze lehenengo Xbox atera zenean, Segako joko pila bat atera zean Xboxerako bat gare. Orduan, pixkatzea hori badaugatela, ez? Esperientzia edo hartu eman bat iraganean, Segarekin. Baina, nik ez nuke nahiko, ze ja, Game Passa daukada momentutik, nahi benefiziatzen dit. Epe motzean, esan daitekena. Baina epe luzera ez da irutzen, ez zait irutzen, eoke izan daitekeni Microsoftek estudio guztiak erostea, edo handi asko erostea. Arriskutsua izan lezke.
Eta gainera, eskutu izlik bai industri zentzat bero osotasuni ez, baina bai, ez dakitze Microsoftek zelan kudeatuko da bezen honek estudizo barrizek, ez? Oinik oztugu ikusi, bezez dagaz benetan zelako aldaketak egon dizen edo, ez? Eta nik horren bilurtziko da bai aportxu bet. Ia, Eta Activisionen... zer remoleken hori da. Eta Blizzarren daukasun patata bero hori daukazun. Que ez dala erbat errez izango kudeatzen. Datorren egoeratik etorrita, orduan. Ikusi beharko da. Gero bideojokalarien aldetik, ez? Gehiago da, nire ustez komentatu duzuena hori, homogeneizatzeko arriskua, ez? Joku guztiak lerro bat hartu, edo olako zerbait. Eta orduan, askotan, estudio desberdinak, ero enpresa desberdinak, ez? Proposatzen daben, ez dakizela esan, azkenean da karakterra bezala, ez? Bakoitza daukan izateko modua. Bitxo, Activisionen bertan, ze pasedan, estudizo pila okitzen biezan lan desberdinak etxen, ez? Tony Hawk, Crash Bandicoot eta lakoak ez, baina denpori egaz Call of Duty hartu horren bestein jar, Activisionen estudio danak Call of Duty da bezala lan etxen, ez dago besterik. Batipa Warzone... Hori da. Egitera pasatzen. Eta galtzen dozu personalidadia, ez? Egin baten. Eta gero galtzen dozu baita hori, mota batutako jokuak, frankizia batzuk... Claro, experimento txikizek eitzi lakorik ez da gongo, ez? Ezken finean. Claro. Adibidez hor Ubisoft ez, datozte burure, antzine bai itzen bidezan alako joku txikitsu hauek ez proba moduen, Valiant Hearts eta alako datozte Child of Light. Eta horre ja, ez da bezaitzen edo sogitzi, on ja dabiz Assassin's Creed, ez, honek esan dizek Far Cry, J Fuego, da beste horrek alduin dire, zutin josun horregaitzik azken finien, ez, homogenizazio hori, dana dire mundu irekiko antzeko jokuek, eta bai. Dana pelotasua jotzera eta galtzen dozu esperimentoa. Hori da. Bai, ematen du trokela hora badaukatela eta pixka aldatzen diote eta pum, jolas bat ateratzen dute berdin. Eta hurrena, mundu irekikoa zeare, baina tematika aldatuta baina berdin. Ez da, nahi... Uste dano galtzen. Negatut horregaz. Bai. Bueno, hurrengo albisteakin jarraituko dugu. Pixkat ezberdina, itzen dugun gaiatik. Baina, bueno, Civilization saga famatua, ez dakit asko ibilizaten estrategia jolas honetan. Civilization bira tope. Bostien ibilinaz, ordutxu batzuk, baina bestelaneko gitxi, dali guzti datela. Bueno, Firaxis Games da Civilization sagaren garatzaileak. Bueno, Firaxis Games eta gero baitare BK Games. Eta, bueno, jarrait ezagutaraztera eman dute, alako tweet xume baten. Bueno, urrengo Civilization jolasa garatzen ari dela. Nik uste inorrez dula sorpresan harrapatzen, ze aurreko jolasa Civilization 6 izan zena 2016ko jolasa da, hau da 7 urte pasaira. Nire horrek arritxe duzte, irakorri dutenien, 2016ko da. Ez que 7 urtean, 7 urte pasata gero esatea garatzen ari gara, joe. Ez que hori suposatzen zitzaizun, bai, gainera, jolas bada, bastante saltzen duena, eta esanet, ekonomikoki arazoitik ez dauka jolasa garatzen jarraitzeko. Baina, bueno, bihaik ipintzeute urrengo Civ Game. Baina ze gertatzen da, ez dutela adirazi Civilization 7 dan edo ez. Hortaz, agian spin-off bat izela izke ez? Bere garaian aterazian spin-offak, adibidez... Beyond Earth izena zuna, zala espazioan, amentik urte askotara bezalako etorrezkizun batean kokatzen zan, eta lurretik kanpoko Revolution, bai. Planeta baten, eta bai, holako spin-offak atera izan dituzte. Ordan, momentuz ez dute anuntziatu ze izango den. Zuzendari lanetan jarraituko du Ed Bichek, eta, bueno, hori ondo da, albiste hona da, baino albiste txarrak honek ere ekarri ditu, eta da, Firaxisen aldaketa handiak egongo diala, arduraz duen nagusi aldaketa hango da, Heather Heisen dator, Steve Martinen ordez, eta Heather Heisen hau, gezkiz banau, Epic Gamesetik dator, tartean. Eta horre pixa bildurra ematen dik, jakin. Bai, bere bilbide ikusitzen nire behiat askori guzteu, Eta gero baitare, Firaxis Gamesena, bueno, Firaxis Gamesena uste badala ez, ekizko. Bai.
Jake Solomon ere alde egin du. Eta honek bildurra ematen du, ze azken finean jende hau oso veteranoa dira, eta estudio batetik veteranoa galdeiten azten dianean, kasu, ez dut esango gehienetan, baina kasu askotan gauzak askora egiten dute, oso karrera egiten dute. Eta askotan azten dira, kontratatzen jende bat ez dakiena, ez dakiena jolas estilo hori egiten, zuzenean esperientziarik ez daukan jendea, eta gertatzen da... Horik, hau entzutie, ze hori komentu dugun, ez da geizen hau Epic Gamesen, gero ez dakit beste nun egon zan be, baina jaten guzte askorik irakurren ebanean, honek etortzi ordezten, Steve Martin hau dela mitikoa Firaxesekoa, Jake Solomon, XCOM barrizek, zagien reinicio horretatik gara izin ardura du nagusize, eta krezo jokueken jeuz. Honek ja desagertzie, apuret bihurtxe moten deuz, Bika Games behazi da hor, eta Firaxis egaz, Marvelen joku eitzen adibidez, Midnight Suns, esaten da bela nahiko ondo dauela, baina, karo, nik igual gure XCOM on bat hau baino, ezta? Edo, bentset, ondo da solako txeko zatzuk eitzi, baina, apuret, bigarren mailakoak edo izeti, ez dakitz. Orduan... Nei, zoritxarrez, zentzu batean honek beste estudio bat eta beste saga bate datorkit burura, eta da Battlefield, ez? Eta konparaketa egiteatik. Battlefield bata oso ona atera zen, eta Civilization bostare oso ona atera zen. Darbete Civilization 6 atera zen, eta Battlefield bosta atera zen, eta bai bat eta bai besteak bajonazoat eman zuten. Baina, pentsatzen duzu, batxe bat mundu guztiak izan dezake, eta ez da zer gertatzen. Battlefielden kasuan zer gertatu zen, da izen, veterano garatzaile guztiak alde egin zutela. Guztiak oia guztiak. Eta Battlefield 2042 etorri zen. Eta, danoak iguze gertatu zen. Eta hemen ere, pixka paralelismo hori dago, ez? Veterano horiek alde egin dira, eta ikusi beharko da, horiek ordezkatzen dituztenak, zen maila erakusten duten. Horrek eta nire ustez bidea bai, ez que ez dut uste garatzaileen eskutan dana. Nire ustez, kontua da, joaten dienak, izaten die seniorrak, da biztanak gidatzen, ez? Egiten dan lana, eta ez da langileak eratzen diena txarra diena, baizik eta gida hori galtzen da. Battlefielden kasuan biak gertatu zian, baita ere langileak aldeintzian, berria ekarri zian, motor grafiko berria ez zuten oso zaila da, Frostbite. Oso potentzial handia dauka, baina oso zaila da programatzeko esaten dutenez. Klar, orduan, hasi garri da jartzen dezunean, galdu inda dago. Hemen, karo, ja Civilization 6an, bajonazoa handia ontzan, ni Civilization 6an ibili nintzen, demo baten uste ditzela, o beta irikia ontzanean, no? Eta ez zitzaidan gustatu. Aldaketatzuk egin zituzten, ez nuna oso ondo ulertu zergaitik, estilo artistikoare askotan, gogoratzen, nola aipatzen genuen kartun estilo hori pixkat zeiten dela, ez? Gero grafikoki ondo tageatzen dela, baina pixkat kartun estilora pasatu zian, eta ez nun oso ondo ulertu, ze beti Civilization hartuet joko pixkat seriotasun badaukana, edo ez kartuna gain, ez dakit, nahi ez nun ulertu ez zitzaidan beste gustatu. Nik hori suposatzeo dela alde batetik mugikorrantzako jokuetan estilo hori hartu bilako. Eta bestetik bai, sagie nahiko juzelako memien munduen, ez? Gandin kontuek eta bestia, humorek kutsu hartzen hasi zen bezalde batetik eta hori hartu biela portxu betez. Baina, jendei etzitzeko gustatu, nitartean, eta ikusi beharko da zer egiten duten, o seiai estilo hortatik jarraipen ematen dioten, o pixkat bostera itzultzen dian. Gero, zeigarrena, aritz, ez dakitxo hobetzen jun basan DLC-ekaz, eta bai ikusi dut estimen balorazio biek lortu zela azkeneko denporatan, adibidez. Hori da ez dakitz, ez dut izuten bezala demoa edo betan idibili nintzen, edo azteukara baten Steamen debalde jarri zutela. Ez ditzaidan gustatu, eta zan, ez nijoa erostera, hau da, bosta daukat, DLC-akin, oraindik ordua sartzeko dauzkat, eta ez daukat beharrik. Eta txarrenean, itzultzen naiz Civilization 3-ra, ni ibili naizen detantik onena irutzen zera dela. Bian ez naiz ibili, Damian, ni 3an hasi nintzen. Mitikoa bia da. Ni 3an hasi nintzen, eta aina izan zen zeurazki PC mailan
lehenengo jolasa serioamente biziatu nintzen. Ze ja naukan ordenadore xahar bat neuretzat lehenengoa izan nuena, niretzat, ez etxerako, baizik niretzat. Eta, karo, Civilizationa ondo zijoan ordenagailu zahar hartan, eta, bueno, hortu pila sartu nituen. Baina, bueno, ikusi harko da saga bat. Pena bat izan horitzake, beste saga bat pikutara juten bada. Da bai. Ana beti olako ezin hori naukin dabena, eta ez oso maitatu dena, iazpan, ezer pasetan. Eta barriñe XCOM-egaz, espero desetx. Hori. Ja, niri XCOM be pila gustatzen dat. Ez que XCOM da, saga bat, errespetu handia irabazi duen azken urteetan, orduan. Ustez, estrategia turnokako estrategia taktiko hori XCOM jokuak ditzen jako, praktikamente. Hori. Soulsai, ez? zea izaten zaio bezala Dark Souls estilokoa da, ez? Hori da, ero Metroidvania, Hori hartu dau, bai, generuan izena hartu. Izena mondatza generua, así que bai. Ba, horrela, igual urrengo albisteekin jarraitzen dugu. Oso ondo. Ba, bueno, hemen asteko albiste satisfaktorioa. Landerrek sakontasunien idatzi dau webian, artikulo labur, baina kontiso zuzen zehatz batian. Eta zeraitik da satisfaktorioa, Dota 2 jokuan, Valveren Dota 2 moban, 40.000 erabiltzaile baneatu ditue. Azkenian erabiltzaile honek trampetan zebisten, eta oso trampa nabarmena gainera, eta, baneatu ditue, ez? Eta, ez dakit, lagun batekin komentatzen ibili naiz, eta esan dozte, 40.000 Rusia rutxeago. Eta, ez dakit, nik ez da jolasten dotara, baina itxure danez, badare mailakatzeak, ez? Segun zure portaera maila, esan dezagun, ez? Insulto kopurua, eta azkenean sartzen zaitxue kategoria batean, edo emparejatzen zaitxue pertsona batzukin, beste batzukin, eta itxura danez, dotan lolian bezala arazo handi bat zegoan. Eta, hau ez da izan horregaitik, baina bai zebiztela trampa batzuk egiten, hau da, beste software bat erabiltzen zeben, taratzeko partidetatik informazio extra bat, azkenean lagatzen zotzena, ero egiten zotzena, ikustia, eukitzia beste jokalari baina abantaia gehiago. Hau da, beste jokalariengan abantaia eukitzia. Ze jakitza zeben, informazio adizionala. Ez dakit zehazki Landere jakindozun ze informazio mota zan, adibidez, mapan nondik nora mugitzen ziren. Hori da, adibidez hori. Da, belainoa gerrakoa desagertarazti, ez? Horren ikusti edo zen momentuten nuen dozen beste jokalarizek. Ez que hori da euneko, jokuaren euneko 80 errez. Eta, karo, kompetitibo batean ezin dozu onartu. Ez que beste joku batean be igual etzingan onartuko ez, multiplayer dan momentuan, baina ez que da joko bat partida botatzeko bata bestiaren kontra, ez da, olako joku batean zentzu guztia galtzen dau. Eta kirol elektroniko atara oso bideratuta dagoena. Oso bideratuta. Claro. Ez baina, inkluso zuk esaten dozu, nik 40 minutu, ero ordu bete, inbertu dibiot ontariko partida batean, eta gutxienez justu izan da dia, ez? Hori da, bai. Ez da trampa txiki bat, da partida guztiak kaketara egotatzea, eta zure bizitzako ordu bete. Ezin dezuen partidaten zaude, ikustezu trampati bat, eta beste partida, beste jolaz batzutan bezala, partidatik ateratzen naiz eta beste batera sartzen naiz. Ez, ateratzen mazia, gainera, zu daukazu penalizazio bat, atera inizialako, eta zure taldea utzi dezulako jokalari bat gutxiokin. Ez dakit lolian bezala funtzionatzen da dotan, baina adibidez lolian, praktikamente joku mota berdina dela, ez? Dauka pertsonaia desberdinak eta olako arau txiki batzuk desberdinak, baina orokorrean esan dugun joku antzekoa dela. Eta lolian hori da, irtetzen baldin basa, penalizazio bat ematen dutzu, berriz irtetzen basa handiagoa, eta inkluso zu baneatu leike askotan ibiltzen basa olakoak egiten. Irtetzen, besteri barik, eta ikusita zerbait injustua dela, ez? Ez dana bape justua. Eta, karo, horren aurrean impotentzia handia esan behar da, ze konturatzen baldin basa, besteak trampatan da biztela, eta zuk aguantatu behar dozula hor, beste, pentsatu partida motzagoak izango diela, baina beste ordu erdi, ez? Antxeko iropena eki, bai, ez dela, ez da counter baten modu esartzen dela, eta ikusten bat zuen, hemen dana estrapaketzen banoa, ez da zer pasetan. Hori da, ez, obligatzen zaitzue... Boskatu dezakezula, ez? Bai.
Hemen bebai, pentsatzen dut, Lolia me azkenean 15 minututik aurrera boskatu zenke eta Ez, partida ezagat, amore eman. konterren, bozkatu zakezu bat trampatan nahi Jentia bada, botuteko, bai. botatzeko. Botatzeko momentuan. Ja, gertatzen dana da, karo, botatzen dozu eta sartzen da partidan, baina hemen, ez die, karo, konterrean esan digun partida bat, izan leike luzetxua, baina berez die mini partida pilo bat, ez? Hoi da. Eta egiten dozu azkenean onenaren zat, baina karo, hemen da, hasieratik bukaerara daukasun progresio guztia oso garrantzitsua, ezin dozu Hoi da. pertsona bat partida erdian bota, ez dauka zentzurik. Eta gainera zu joaten baldin basa, zure ekipoa, zure Claro, taldea kaltetzen dozu. Zure Orduan- taldea, benetan, garbi euki behar dezu, eta moral aldetik, ba hori garbio esan detena. Zea hori euki behar dezu, esateko, bueno, nere buruan kalte jongo naiz, nere taldea utziko jokalari bat gutxi gaukin, tipo hori trampata nahi dalako. Baina, karo, aizean zure, esan deun bezala ez, alde kompetitibo hori daukanez, zure puntuazioari kalte egingo diona gero, erabaki hori jendean joskontzat ez da erreza, Eta ulertzen dute alde batetik. Bai, azkenean dala frustrazio bat. Partida botatzera sartuza eta Claro. frustratu daukatzen dozu. Pentsatzen dut, karo, egunean 6.000 partaide biltzen omen die, ezta? Dota bian, eta orduan, 40.000 partaide, jokalari, uneko 7 inguru da. Bai. Ez? Artikuluan ipin duzun bezala, eta jode, ba, ez dut, uneko 7 inguru kentzia, ez? Eta gainera jakinda, uneko 7 horren, uneko eunak praktikamente, ze erabili da bela, ez? Hirugarren software hori, edo beste software hori informazioa ateratzeko, ze kasu honetan ez da, nik uste dut mobidusan modua gaitik, eta ez dakize, eta gainera boskatu zaitzuelako, ez da, erabili dozu software hau, detektatu egiten dabe, eta esan da behitxu, hau erabili daben danak, kalera. Zer gertatzen da? Baneatzen da bena izango dela, pentsatzen dut, kasurik onenean, erabiltzailea eta IPA, baina, bueno, biare beste kontu bat sortzea ez dala oso zaila, jokalari hauentzat. Eta, bueno, Hori da, doako joku edala esan da, klaro. Claro, Zenguatzen ordain peko dela, erkristo milengo dutxun, baina doako aizen da, ba... League of Legendsen behintzat, ez bazu zerbait oso larria egiten, eta oso larria da, adibidez, txitak erabili, ia profesional mailan, ba, jendeari kontuak igotzen ibiltzeko horrelako. Hau da, hor bai, egingo izuna, kontua itxiko izu, eta gainera, OIP-tik edo plaka basean serien numero batetik blokeatuko zaitu, bueno, hori ingo izu. Baina ez dela League of Legends egiten duna, kontua baneatzea izute, baina beste batekin sartu zaitezke. Baina alata be, esaten dut, 40.000 erabiltzaile horretako gehienak jolazti eukiko da beste dispositibo batekin, eta IPA askotan dinamikoa da, ez? Gure ISP-tatik. Ez da barazo gehiago, baina, bueno, da abisu bat bezala, hori inbertituta baldin baseko zerbait, galdu dozu, eta gainera nivel guztiak, eta hori dana galdu dozu. Eta oin, berriz egiten baldin badozu, jakin, detektatzen dugula, eta berriz baneatuko dugula. Orduan, bueno, ba, seguramente, trampa hauek egiten daben jendia, bilatuko dugu beste modua zerbait egiteko, baina, seguramente, bentsat, denbora baterako lasaitu dabe kontua, eta gainera, ba, bueno, ba, horietako asko espero dugu, ba, pixkako kiltzia eta ez erabiltzia trampak, ez? Nik ez da egiten ze puntutainoan ideia ona, esatea, baneatzeko erabili dezuna, ze trampatatik detektatu dezun. Orduan, jendea jabaki hori ez dut erabili behar. Zan da bena gaitxik abizue moteko izin da, esateko bitxo. Olako softwarea igual aldo zura bili beste zuzertarako orduen argi eukin. Arrapetan badotxugun, kanpora sozi. Da, golpea maian. Ez da, esatea, ikusi, bueno, eta gero, Steam kontua ez ditxo baneatu, ez? Ez jokutik uste bakarrik, Vale. Ez que hori bai izango zara. Bai. Potentia. Baina, bueno, esaten dutena da. Maian golpea, eta esatea, olako gauze gaitik baneatu egiten dugu. Zuek ikusi, ez? Eta nik uste jendia bai izango zebala, jode, eske orain arte ibili da, claro, mundu guztiak egite zeban, ez? 40.000 pertsona genden hemen, eta bueno, nik bat gehiago. Eta esan dozu ez, kalera bota gaitxue, ba, hostia, suabe. Osea, informazio hori behona da, esaten dut erendako. Egia da, erakusten dozula zure kartak, baina bai da esatea, ba, hemendik aurrera broma gutxi. Gero bai suposatzen dela da, Steameko profilen agartuko da, txule, bani eta zauzela, eta ez dakitzeten da beste joku batzutan, adibidez, konterren saltzen da, VAC, Valve anti-cheat, detektatu zekula. Eta eragingo da, adibidez, dodatik banietan badotxuen konterrerako zozertarako eragingo dugu, o guztiz aparte doa, hori ez dakitzen. Hori ja ez dakitena. Baina, bueno, egia da, gero be,
hori da, azkenean Dota izan da, Steamen jokatzen den joku bat, bale, baneatu zaitxue zure kontutik, beste bat egiten dozu, eta listo, baina ja putadia bada, kontuz aldatzen ibili biharra, eta hori da. Bai. Bat joku asko badeko zuzen, da zure kontu nagusi izen badan horretarako bakarriko zula, bueno, baina... Bakarrik inkomodiadia gaitxik, jendia fastizioko zotzen. Niraki dala kontua, Steameko kontua ez dizute izten, porque jendea ikusi izan dut, Counterreko bug hori daukana, eta Steameko kontuakin jarraitzen duna. Igual jarrotu emazia, Counterrean baneatzen zaituzte, Dotan baneatzen zaituzte. Zela ikusten dozu, bak hori? Baneatzen zaituzte. Profilen agertzen da. Profilen sartzen zea, eta ikusten zu. Letra gorrizik azan eguztot, ez? Ez da ikusi. Neko nabarmen. Baina ipintzen duzu, inoiz jaso izan aldun, zea bat, baneo bat. Hostia. Ja, markauta, Bai. Eta ondo irutzen zait, zure lagun guztia jakin dezatela... Baina hori ez dago derecho al olvido. Listatu batetan ez? 10 urte paseta horretxe bai, kendu da, listo. Claro. Hori Europa erra baldin mazan balue, igual bai. Baina hola. Bai. Bueno, nik uste dut, ez da zerbait gehiago komentatzen nahi duzuen honen inguruan. Ez, azkenengo albiztera paseko gara, bueno, gero lako albizte txikitxuen zerrendatzen dugu bai, baina azkenengo albiztera paseko gara, gure albizte dela San Lake, eta bai Bilboko udalana eta Euskaltzaleen topagunina. Segun, 3. urtez, klikasan txapelketik hartuko dugu Rocket Leagueen txapelketi bera, ez? Hau da, Bilboko 10-16 urteko gaztien arteko lehia bat izango da, ez? Erakusteko Rocket Leagueen iazlako kaioa edo jaiotasun edekien. Eta, bueno, izin demoti ja dagoeneko zabalik dau, klikasanken edo arrapasank ditzen da bera ekimena, klikasank bertan barruen dauen aukeratako bat da. Bertan izin demoti zabalik dago egun ofizialien, apirilako 30 itxiko dabe, eta asmoa da lehiaketie maiatzien jolastie, lehenengo fasie, izango da kanporaketa fasia onlineengo da dana. Eta gero ja bigarren fasi eta azkena izango dana, aurrez aurreko finala izango da, pasan urtien moduen. Hau maiatzako gehizen jokatuko da, Euskararen etxean, Bilboko Euskararen etxean. Eta, bueno, besteri barik da Rocket League, bakarkako partidak, sokar modalidadien, hau da, futbolak kotxie batzen dauzen partia normalak, 5 minututara eta urrezko golagaz berdingeti egonez gero, ez? Hau da, arau normalak, inor nazte barik eta ezer barik, ez? Gero, aipatu behar da, saritzek egongo dizela, irabazleek 150 euroko paritxartela irabaziko deu, eta bigarren zailkatuek 150-ekoa. Eta, bueno, aipatu dugu moduen, maiatzako gehi ingo da finala, Euskararen etxien zuzenien jarraitzeko aukeri egongo da, baina baitxe bai, gure Twitch kanaletik, gimerantzaren Twitch kanaletik, internet bidez, ez da. Bai, txapelketa bat, ni harritu ninduna, ze lehen gorteko finala ikusi nun, eta esan nun, jendea kristo maia hauka, Bai. Harrituta geratu nintzen. Jendea zer. Ni nahiko txibinaz Rocket Leaguera, bere gara izen, oine, zango du, 4 urte edo biltzen nintzen ordu nahiko sartzen, eta honen kontra zingo neba, baina zoratute ez, oso maia altu, bai. Ni txarra nintzen, beraz, hori ez nun. Espero, baina, bai, harrituta geratu nintzen, ze zaukaten abiezia maia handia zen, hau da, airera bota eta airean jun eta airean rematatu eta niretzat hori impensablea da. Zugola ez dozu lagunekin eta pentsatzen dozu ez dagoela hori kontrolatzerik, dana barri batzu bota eta listo. Eta gara ikusten dozu jendia, benetan, jolaztu itzen da bera. Dana, bai. Hori da Rocket League honena igual, ez da? Edonok jarraitu ezkero, zaidarik eukin barik ikusgarri ze da eta kristongo esak ikusten dozuz. Eta arauek ulertzeko ez tekin jungo misteriorik, ez? Beste arek da futbola kotxikaz, eta listo, ez teko beste. Baina futbola arauarik. Bai, ezin da atera baloia kanpora, eta... Besti kotxi aldozu zuntzitu bai, 5 segundoko, segiduen urtean da, ez baina... Eta gare modu berezi batzu bai, kriston barriak, bai. Benetan da, kompetitiua dauka, baina nire ustez da lagunarteko joku oso egoki bat. Bai, zantzari barik. Nio zibi gara lagunartien, etxin jolatzen da holan, da azkenien, aiztozu bihar besterik, ez? Aporruetek idatzen jagin ezkero igual kamariek bai emon leik arazoren bat edo beste, alzu jarri baloie jarraitzeko, ez? Baina kaostxu izen leike bat, ez? Zibar zentzat. Baina bestela besterik barik, zeldere jarraitzu baloie jo aldozu moduen, eta hor barrilla segurta dauz. Animatu.
parte hartzean ez zuten guztia, saria daude, eta ondo pasatu dezakezute. Eta nor daki, ondo jokatzen ez zute, eta saria hori irabazteko aukerako ez zute. Eta bestela bakizu, garrantzitsuena parte hartzea da. Hori, eta ondo pasatzen. Ez da besterik. Bale, azkenengo albiste txikitxuka jarratxiko duen eba duzuen, ze garrantzitsu da egiz izan. Gaur gabaz lehenengoa, State of Play aurkezpena eukiko dugu PlayStationen partetik. Esan dabe ze joku erakutxiko da zen bertan, gitxi gora bera, garrantzitsuena... Erak edo insiderrak, Lander? Ez hau eurek, ofizialki komente dabe. Norban, State of Playzetan bai esaten dabe aurretik gitxi gora bera zer egongoa, gero egon leik ez usteko emate edo beste, baina joku nagusizek aipatzen dabez. Eta izango da, Rocksteady Studiosen Suicide Squad, Eskuadron Suicida. Barriro ikusteko aukeriko dugu, eta ia behingoz baiestatzen daben zelako joku izango dan. Zeoin gitxi emozan filtrazio baten, horra aipatzen zanez, Game as a Service bat izango zala, hau da, DLC pilloa, mikrotransakzio pilloa, ez? Gizue, ropa pilloa hauren estatistikakaz, arma desberdinek, ez dakizer. Justo espero esken dune, ez? Apur bete imaginetan gendun lau jokalarentzako kooperatibo etxu izango zala, besteri parik, baina moten deu bezalde bat ditiretuko da bela. Orduan hau izango da. 70 euro pagatuta gero, jolazatik. Espaizen 80, kontu zebile. Kontu zebile. Orduan bai, hau izango joku nagusize, alan dabe gero badakigu PlayStation VR birako joku gisa erakutsiko da bezala, ez estrenaldi zen, atxostren esan, baina beste katalogo txikitsu berekila moten dugu. Ja batzuk hasi gara ikusten, hor ikusi dute olako Rocket League, baina kotxikaz barik arkue da futbolan hasten da olako jokutsu bet, nahiko itxuren aukideu egizizan, VR-erako. Eta gero aipatu dabe bai, Capcomekoak Resident Evil 4 remakeek be eukiko dabela VR-erako modue. Orduen hori oso txukune alkoa izen be bai. Hori haber ikusten duten, zenari ez dut oso ondo ulertu, arku eta futbola. Bai, baloi bat da, eta zuar... Naz gogoratzen, lehen Twitteren agartu dute, justo PlayStationekoak apurrete zabaltzen, ez dakitzela gaur gabaz irakutsiko da edo ez, baina suposatxo baiet. Nok. Hori da, bai. Antzaren ez, egonda kaleratute beste plataforman, Oculus entzako edo egonda lakoz, eta PlayStationeak urteko da. Osa, que ya funtzionatzen da, berez. Antzaren ez, bai. Dena hon ezagutzen holan ganetik ikusi eta purbet, eta itxura hona deko izan, PlayStationako VR-ean jolaza bastante erakutsi horreko ditu, ze 600 euroko betarroka atera ditu, eta katalogoa oso txikia dauka, orduan. Bai, aipatu da beste gozat, nik eneban jakitzen da, nahiko interesgarri ze, jokutan atara jolastu aldala betaurrekoakaz. Hau da, normal jolastuko duzu, pantalla bat zingo esan moduen, baina aukera hori dekozu. Karo, oinartien eurreko PlayStation VR-iek espien eukitzen aukera hori. Orduen igual nahiko interesgarri zen leke, besteri parik, ez? Nahi oso jolastu zure konture inoke moleste barik, ordeko zu aukera txuet. Esan gutxut, betxet ez tezela mogatu VR jokutara, beste erabilera badeki bai. Vale. Aurrerengo dugu albiste txikitxukaz, beste aurkezpen bat ezagutu dugu bai, hau kasunetan Pokemonena, Pokemon Presents eukiko dugu otsailaren 27 zen arratsaldeko 3:00. Ez dakigu zer ikusko dugun bertan, baina, suposatzen dugu Scarlet eta Violeten DLC-ren bat edo beste egongo dela, Pokemon Go eta Uniten berritasune bai. Eta, kontu interesgarrizena da, otsaileko 27 dela Pokemon Day, lehenengo Pokemon gorriz eta berdie Japonian estrene ziren egun bardine. Eta orduen horregaz lotute badauen zozerrez, kantogaz edo remakeen bat, joku barriren bat horren inguruen, ikusko dugu, azken aldizen bentset Game Freakekoak topera dabez garatzen Pokemon jokuek, orduen igual beste badeki horre erdi presteta, auskalo. Nik ez dago asko... Aritxe ja barretzen dugu, baina... Baina, bentset, egun handizi izen da, ia zer akusten da ben presentzia honetan. Aurkezpenekaz bukatzeko beste dekogu txikiz hau eta ez dekona lotura zuzena igual bideojokukaz. Super Marion filmien azkenengo direct bat iragarri dabe, 3. izango da. Besteri parik, trailerra gutxiko dabe eta listo suposatzeot, baina, interesadekin etzako, itxordu garrantzitsu da ez. Martxoak 9 izango da, gabeko 11. Nik uste dut oso asko espero den gauza badala, ez?
ez dut uste ni hemen garenetatik hola fan handiena naizenik, eta ala eta hori, Game Boyan Super Mario Land eta Super Mario Bros. Be asko ibilitakoa naiz, eta hola, ez, baina benetan gogoa daukat. Da pelikula bat, ez dakit, ja hype asko sortu dozt, espero gero benetan maila erakustia, baina badaukat, kuriosidadia, ez dakit noiz irtetzen da, badakizue? Uste dut, martxoak bedatzi dela egun pare bat harina, edo orduen, amaika da izango dela, kaso zer, a ber, Super Mario. Bai, osea, que Bai. ja, esaten Bai. da, onjoka Bai, margen buskat. Vale. Esango dut jo badazpadan, ainkarek itzarteko, baina Bai, nire Ez que galdetu itxon dut, oso arraro geratzen zen Bas- Super Mariok hitz egitea. Martxoko eta amaika, aztenetan da, berandu. Bueno, vale, baina... Nahiko hurbil dago, bai. Ados. Bueno, Mario, David, Mario beti bota duz berbaren bat edo beste, ez da lan, ez da link Bai. moduen esango dut linkizile da, eta listo, ez? Bai, Ja, bai, baina hortik konbertsazioa dematera, hau da, mamma Ja. mia, oiten duna, bale, baino. ez que nik ikusten ez marrazkizek umetan eta holan, ez dakit, Ja, bueno, ez ohituta dut horren zaude. beste harritzen. linkekin be badago, ez? Polemika, Bai, bueno, pizkat bai, hortik hori zote izan. kindonerako jendiak esaten da, uia hitz egingo da ben, edo ez? Ba, espero, ez. Nahiko hain bien bikoizketi sartzen pertsone bat nahiko txugaz, orduan, ez dakit. Baina, nik ditzen Bai. esperotena igual Marion film honetoti da, gero hostien etorko dana, ez? Antzeko film gisa, hau beste frankizio batzukaz, edo ikusko da, ez? Baina ikusten da porrot izango dela azteko. Ja ikusten gabiz bari, telesai pila epatu dugu zenak, ez? Aha, The Last of Us-nak. Eta ja hor bideojokuen munduen jarrartzen dabil bai sinema munduen, telesaien munduen. Orduan, Mario gazia eta olako animazinezko film handi bategaz, suposatxotik izagongo dela hostien. Bai, telesaiak oso potente dare. Azken aldian mundu guzti dago karro hortara igotzen. Kusi, irtetzen da pelikulia Dungeons and Dragonsena, laizter bai, ez dago zuzenean bideojokoekin lotuta, baina bueno, azkenean joko bada, ez? Eta badare joko pilo bat horrekin, sistema hori erabiltzen da benak. Eta ez, zere gertatu da gaur egon da polemikatxo bat, doblaje batzuk, itzulpen batzuk, ez da bematen oso handiak, baina egingo ditue youtuber famatuek. Eta ja jendia, pizkate... Bueno, arazo hori egon eskuak dezen da burura. bai, bideojokuekaz, El Rubius da kompainia puñez goratzen zer bikoizten bide, baina jokuetan sartzen da. Etxe gatere gustatzen hori. Niri bez. Eta de hecho horregatik askotan, ja beti, ingelesezko bikoizketi jartziot, originala edo dana dalakoa, ez? Baina... polemikatxoa egon da horrekin. Eta logikoa erutzu zait, Bai. Bale, aurrera ingo dugu. Aipamen txikia esan, ez tekiz. Shinji Mikami garatzaile ospetsu ezagunek bere estudiza etxi deu, tango Gameworks, hau 2010en ireki bien, ordutik ona bain da bez Evil Within, Ghostwire Tokyo, alako jokutxuk ez, Hi-Fi Rush, untxestrene dana. Eta, bueno, antzadan ez, hau da, Shinji Mikami da, Resident Evilen arduradun nagusi zana, ez, joku pilloa eta Capcomen oso zagune da. Eta berak esan da baina gaitxik asmoa apuret jubileti da, ez. Ja, tango abiatu banien aipatzen man, ez, bi joku handi, joku txikitsu bet, alako zuzera itxizala asmoa. Ja, Evil Within da honen zuzera itxizta izen, ekoizli izan da bakarrik azkenengo jokuetan, orduan, bueno. Apuret espero zan albizti da, baina lan dabe nahiko garrantzitsu ez, bideojoko munduen. Eta bukatzeko albizte txikitsuekaz, pitxikeri nahiko honek bai alde bela eragina azerretxu eda morru, ze Angry Birds originala saltokizedek kenduen deu Robiok, antzadan ez, katalogo osoan, Angry Birdsen katalogo osoan dekon impactu negatiboa gaitxik. Hau da, Angry Birds originalak esteko mikrotransakziorik, esteko alako geusarik, joku barezek bai, eta erabaki da bena da aukendu, eta beste denari bia libre, ez da aurrera. Lotzagarria. Bai. Bai, ez dut ulertzen, zein da impacto negatiboa. Salmentak, besterik barik. Jendea jungo Ez daukala, ez? Eta hortik dirurik iaz dezula irabazten. Osea, ez da rentable, hori da. Claro, azkenin hartzen zule, ez? Gudo probeu Angry Birdsen bat. Sartze zara Play Storera dut anadalakoa, ikustiz originala doan dauela, ez da bela jartzen, ez? Dekola mikrotransakziorik, oso bera hartuko, zera txikez. Eta nik uste dut dizela joko batzuk, partida batzuk botata ja nahiko deko zule orduan. Ez tozu besti erosi bider, ulertzezu. Bai. Bai, ulertzen da, baina... Ez que gainazke, dirua galdure ez du iten, jendea horribilita. Iten duna da ez irabazi.
A ver, Bai, Baina galduz duiten, porque jolas hori aspaldi dago amortizatuta. Orduan. Bertan, be. Baina, Horre, baki- bidez bere animazio filmiek eta kontu danak, osea, que bitxo. mugikorretako jolasa mundua baki zertan bihurtu da. Beraz. Bai. eske, a ver, milaka milioi irabazten dituen mugikorretako jokuek. Bai. Milaka milioi. Osa, eske, aste honetan entzun dut notizia. Sala, PUBG 2008 milioi. Esaten duzu, PUBG Eta Candy Crush ez da be bai Robiokoa? Kingena da hori. Kingena. Atxingena. Bai. Activision Blizzardena. Bai, egia da. Ba, ez dakit, jode, baina esaten dut. Benetan kriston dirutza irabazten da, biztela. Bai, eta kurioso hori, ez da, nire kasuen behitzet, bideojokuen mundu egunero jarretxetela eta hori dena, osa honek jokuek, ez dut ezela, ezagutu bai, baina ez dut ezela jarraitzen bapes, ez, orduen... Zu eta helburua, bai. Hori da, oso bitxize dela niretzat mundu honetan horren sartun egon da, gero honek jokuek horren beste tiru mogitzen da benak, ez jarraitzi apenas ez ezagutzi, ez? Joko honetara jolasten da jendia ez da... Bai, hori sobran lurtzen. Ez da gamer konsideratzen. Bere buruak, Galdetzi dozunak, bideojokotan ibiltzen zea eta esate izutenak. Ez. Eta dabil zea baten, Candy Crushen edo solitario zean. Eta ez datezu. Hori ez bada bideojokoa esango izu zer dan, baina bueno. Utzin goio. Bai, besterik barik, kasu bitxizek etxeat ezela, ez? Onak edo txarrak dizela esan barik. Bai, esaten dut, komentatu bideojoku bat, sekulatzen gion esango hori, ez? Hori da. Eta gero handabiz, kiston tirutxak ere bazten, beste dana baino gehi, sabes? Niri guztia datuzena baino gehi, segordun. Merkatua errebentatzen. Bai. Ba, bueno, zer irutze zaizue astontako analizira pasatzen abea? Aurrera. Erki, bota. Analizia. Uncharted sagi probetako aukera ugari ukidotaz, ez? Baina landabe, inoz ez dut Nathan Drakeen esploratzailearen bideojokurik eukin etxien. Askotan ibilinaz lagunen etxien jolasten, batera, bigarrenera, hirugarrenera, ez? Eta raroa da, zenik PlayStation 3 eukin je, eta PlayStationen Sony joku pilo arositxe, egizizan ez dakitze enazen sartu ninoz, ez? Alan dabe, bere azken aventurari buruzko hitz politxe baina ez dut zentxun, ez? 2008 urtien estrenezenet zanetik. Eta orduen, PC-erako Uncharted Legacy of Thieves Collection iragarri bien momentuen, jolastu nahi neman bai ala bai, ezta? Ganera arrapeste nolako momentu baten, olako jokutsu begurene bala ez, aksinozkoa ona baina pretensio handi barik izango dugu, eta egiz izan asko guztiatela aipatu behar dut. Bueno, Uncharted da Naughty Dog estudizioan, frankizi barruen indaben azken jokua, Naughty Dog, gaur egun oso zagunean estudizioa lehen epatu dugun The Last of Us honagaitxik ez, bere telesaieko jende piloa erakarri da belako. Eta epatu dugun ez, Uncharted 4, PlayStation 4-en 2008 urtien esten esan, eta gero Beer Masterizazioak iban 2008 bai PS bosterako eta bai PC-erako. Zer dakar honek Beer Masterizazioak? Laugarrena A Thief's End deitzen den joko nagusize, eta aparte The Lost Legacy espantzinoa. Eta, orokorrien jakingo duzu apuruet zertaz doan Uncharted, ez? Esplorazioa eta tiroketa batez be, olako Indiana Jonesen itxurako protagonista bategaz. Ez dago misterio handirik jokuen egitura orokorrak, eta nik ez negan espero besterik. Joku lineala da orokorrien, alan dabe, kokalekutatik banatute sekretu nahi kotxu dauz, ez? Zoaz bilatzen olako altxortxuek, ez? Ez duzuen bergo handirik normalien lortzeko, bai badau, kasuren baten edo beste olako puzzle handirien bat edo alako altxorrak lortzeko. Gero horrekaz menu nagusi izan aldozuz desbloki arte liburu digitalak, personalize modeloak, skin edo itxura barrizek, alakoak desblokiteko erabiltzen dira. Baina orokorrein hori, ez da joku lineala da, aurrera eta aurrera zoaz, tiroka, saltoka, Tomb Raiderren... Ez que, justo hori izan behar da, Tomb Raider bat, baina Amerikanadara eraman da, ez, pixkat. Esango, Tomb Raider baldin bada britanikoa, ez, izatez, hasieratik. Bai. Hau izango zen, eta da justo oso amerikano, bera pertsonaia, ez, da oinordekoa Drake pirata famatuana, ez, Kolombia aldean da biltzezana, Karibean, eta esango neuke, Tomb Raiderrekin pixka diferentziatuko neukela, igual dauka salto gutxitxoago eta tiro gehiago.
Salto nahiko Esan txuko zu, bai, nire harritxu izte, eta... Ni lehenengoan ibili naiz, bakarrik. Bai, nik uste nahiko aldatu dizela, lehenengoa dazkasen asko gaitxik, lagundanak esan duzina gaitxik, eta itxuraz hori zebera moten dugu. Gero bigarrenien apurruete getxen guziren plataforman kontue, puzliek bai, aurrera etxeko lakoak getxen guziren, eta beste kutsu bat emoten bai, Eta protagonisten aldetik, laugarren honetan ja ikusten da, beste kutsu heldu hau eman gure izentziela, Barrein izaten jarretzen Nathan Drakeek, broma pilo haitzen deu, altzaragoen 10.000 pertsona hiltzen da bera horregon atxisti botaten eta bede tonterizek esaten. Baina bai badeko ikusten da heldu hau edala eta joku hasik eran beraia berez erretireta dau, altxor bilatxai, esploratxai izatetik. Baina, bueno, bere anaiz bizirik dauela ikusten deu, eta hortik hasten dire, baina umetan ukitzen bien altxor baten bile, hortik hasten da historize. Baina, bera ikusten da, beste asmo batzuk, beste helburu batzuk Nathan Drakeek, eta eskertzen da loztu nik, Harineko jugutan oso tontoa esan, larrei, oengoatan bebai bada, baina beste kariño bat hartzen dut jasu egiz. Lander, hau ez da berez reboot bat, ez da begin hori. Esan dut, berez, lehengora jolastu barik historizia galduko zinuke puntu bateraino. Bai, eta nahiko gauza saltzen dutxu bez. Igual ez da bela merezi, baina esaten dut. Nik hori ganetik jolastu botaz pase barik eta ez dotaz botan faltan. Bai bada egize, igual pertsona batzuk aztek izan harremanak eta holan galdu itxin dozuzela. Adibidez, joku hasik eran, horako bere Nathan Drakeen etxien zauz, atikoan, eta ikusten zabiz, aurreko jokutako altxorrak, berak batu bazenak, berak komentetzen dugu horren inguruen, apurtestin inguruen moten, eta historizioan sartzeko, Azkenien, eurek argidekien, nozidokoak, PlayStation laurako estrenesan nien, igual askok espiela jolastu PlayStation 2ko jokuetara, eta horreri moten dutxi, apurbet, testu inguru hori. Vale. Baina hori, berez ez da bela merezi lehenguak bentsat, Kasu honetan, honek jolasteko aukera dugu laugarrena, eta berri bat. Eta laugarrena, ez da barriz esan, laugarrenan espantzino bat DLC bat. Nahiko espantzino bat, gusapillo bategaz, pertsona desberdin bategaz. Vale, pezian bakarri dago laugarrena. Hori da, bai. Vale. Baina, eta merezi dugu hartzi, eta interesetan bada etxun, gero zidezo jolastuko oso aurreko atara, baina holantze sartzeko nahiko aukera politxa dela usteot. Ba, igual denboria gaztako egula sobran, Zaten dut. Hori da, bai. Ona baldin bada, bera jolastu eta listo. Niri pilloa guztiate benetan, komentu dutena da tiron jokuet, salton jokuet, ibilko gara dentana, pertsona pilloa hiltzen, eskaletan. Eta egitzen izan, askatasun mordua mote dutxu, Ze joku oso linala izan arren, askotan nazten deuz bai isilpien ibiltzeko ataltzuek, tiroketatakaz eta aksinozko sekuentzizekaz, Dana haitzen dugu lako nazte oso organiko bat, denbora guzti zen. Adibidez, altzaragoen isilpien eskutuen, txarrak hiltzen, izango asa moduen Assassin's Creed bat, edo Tomb Raider bat Igual batek arrapetan dutxu, tiroketi azten duzu, apurbet salto gabiltzitzara eskutetan euregatxik barriro, denpora batera zuri bilatxi izten dabe, eta barriro azten zara isilpiko sekzin hori gero ondo dau, jarretxe zula apurbet aurrera, sartzera besta tal baten, eta segiduen, altzara hasi ja horre, ez dakitz, dorre baten ganien egonda, dorri derrumetan azten da, tirok azten dire, Aztezara joten, lekutatik jeusten besti, baina eske ze ondo dauen egin kalidade maila bat, bertan PlayStation lauko jokua izen arren. Osa, flipein jo, baina ikaragarrezea. Nik uste mundu irekia, ni adibidez mundu irekia asko gustatzen jat, baina mundu linealak emoten dutzu beste gauza batzuk, emoten dutzu adibidez, eventuak, olako gauza bereziak eta espektakularrak egiteko aukera. Eta horretarako beretan, hemen etxen dabe, eske 10 joku da, nik hau bilatzen eban, olako besteri barik, asko pentsa barik, jolasteko... Claro, ez da ordu asko izango, pentsatzen dut. Ez da lagurre bez, eta espansiñogaz batera aldiri zen 15 bat ordutxo olako zozer. Hori da, baina azkenean, joku lineal batek azkenean ez dutu sartzen kaka, eta kaka esaten edo, relleno komisioa. Hartu ez dakizen mamila gauza, eta hori da ez dutu esaten, orduan dana da, aventura, eta hori, benetan... Hori, abitzen momentu nagoela, horrek aipatu esuzenak ja gorroto da zela, eskertu bot, Eurrerain. Gero egitze da badeko zela adibidez, mundu irekiko ataltxuren bat edo beste oso gitxi.
Ez dira horren mundu irikikoak da olako kotxi dekozu, jipe dekozu, eta azu esplore ez, aldozuz bide desberdinek hartu, edo igual orden desberdine helburu batzuk betetzeko. Baina, bueno, da linealtasun hori jarraitzen dugu, baina apurut askatasunen monta. Ez da abusatzen, ez? Ez. Ez da hori da klabia. Eta hori benetan, dekon mekanika onenetako bat, orokorren dekoz mekanika oso simplik, ez? Ez dau askori sakontzen, baina dana oso ondo eruten deu, dana oso ondo naztetan deu, betan gozatzeko dela. Eta horrena da lan dabe, laugarren joku honetan sartzen daben berritzasune dela gantxoa. L bateri, LB nahi dozun emandoan, emonda leku batzutan gantxoan gantzetako aukeri dikozu. Eta oso organikoa, zukal zuen, terasauz tiroketa baten, eskutetan, parapeto baten kontrastak izer, bota gantxoa, salteu, bertan zauzela tiro etxen jarraitzu alduzu, etxai baten kontra ganera salto hor, borrokan hasi bire kontra aukabilka da, da, ikusgarri ze benetan, astakeri bet, oso ondoen jedau, grafikoki astakeri bet da benetan, bai eurek zelan dauzen egin testurak, uretan busti eskero erropi izena aldatzen zelan bustitzen dan, benetan, nik 2008ko aizen arren, egiz izan azken alditzen jo loztuten jokurik ikusgarrizetarikoa zalantzari barik. Beti izan da, ez? PlayStation kontsola bakoitzaren limitea Unchartedek ezartzen zula praktikoki. Igual, laugarrenana The Last of Us 2 izango da, baina bai, Uncharted horre pari nago da. Bai, hori, bi hori. Bai, bueno, osea, esaten dut, gainera grafikoak esaten dut, importantea die, bai, baina betikoa, ez? Joku bat ondo egin baduzu, zerbait berezia esatu baldin badotzazu, klasiko bihurtzen da ona izango da urte askotan, zigozenik. Esan benotzen, pelikula ikusi duzu? Bai, ikusi nahan, bai. Eta horren beste guzte, azkenien, bertan momentuen behenean pertsonaiz horren beste zagutzen, ez? Eta da, beste bari, txikikiritxu bete pelikuli, ez? Laugarren joku honen antzeko historizioa kontetan dugu, baina nik uste jokuen bertan hobeto dagoela erunde, Ez nik entzun dut gauza txarrak entzun ditut, Orokorrean, hori. Besteri bari da, zinezko pelikula palomitero bat eta azteko bezaskarik. Jokue hori da zentsu baten, baina barrio dinot, ez? Horren ondo dekoz egituratute beratalak, gozamen utzi dela. Osa, ikusten baduzun... Kalitate handia, azkenean, eskatzen dozuna ematen dutu, ez? Espero naraino, gehiago garera, eske, dauz, ez dut labure spoilie, baina dauz, zinezko sekuentzi batzuk, zauzela pentsetan, zelan egin dabe hau dana, benetan, eta batez be, trantzizioak ze ondo egin dauzen, ez? Azaragon, sinematika baten, ez? Bertan dauzela apurret borrokan hasten dire, eta derrepente, pasetan da beste leku batera, segundu baten, dana apurtzen dana esplosioak, ez? Dana leherketak, zoratzekoa da. Erabili dozu lehen hitza, ez? Organiko. Bai, nitzako hori da, dana eslan dauen jarraikortasun hori eslan daro haien. Azara lagon momentu baten saltoka, gero, azten ala sinematika bat, eolako atal lasaitxo bat igual eskaletiena. Eta zozer paselek danak estandatzen deuela eta dana aldatzen dagoetxi bera, orduen. Hori dana eslan dauen erunde, ikaragarze. Niri asko guztiate eta espero naraino gehiago, benetan. Asteroko bezala, Lander, lagoztazu beste gauza batera jolasteko goguakin. Baina denbora. Eta denbora bari, mea goguakin betiko bezala. Nei baiza ikusten daten jolas honei, hirugarren pertsonako akzio eta aventurazko jolas batei, PlayStation VR-eakin zerbait oso interesgarra egin alko luketela. Ze, hirugarren kamaratik, realidade virtualekin, 3 dimentsiotan ikustea, mantenduz daukan kalitatea, noski? Baina ikusten hor, filoi bat eukiko lukela. Eta txurroa bezala salduko dituzte. Hemen adibidez, horren beste jaleo egonda zorabiatzi eta zelan erungo bien. Egiz adibidez, PSVR bionek, fotograma asko askorentzako eskarri zeikila, orduan igual ezin horren beste zorabiatuko, ez dakitze, baina... Bai daukana ona, ez? Askotan ez tozula mugimendua zu provokatzen, hau da, darela ibilgailu pilo bat, gantxua erabiltzen dozu, mugimendua nola, jokuak eramaten dotzun, zukin bidituzuna akzioak, igual egia da, ez? Neiko ona izan lehikela VR-erako. Urrean esan detena, zeakin ordea, betaurrekoak eta ero mandoa, betiko PlayStationeko mandoa. Bai. Ez eskutako zeak, horrek estetik uste nola zengo litzeken, baina. Ez da git. Ez que VR-ekin, ikusten detena, 600 € kostatzen dia VR-eak, Gran Turismo dago, bale?
Bai. Baina no, Etekin gehiago eta atara arrezu, ez? 600 euro Bai. oso jende gutxi dauka gastu hori itea. Arrazoi mode txut, Gero bebai dinoi errezinti bil zazpi, atxo nintzen irakurtzen, VR-en dala kristona bebai adibidez, Bai arrazoi mode txut horretan, joku oso gitxi dauz eta aldatu behar dabe, bai ala bai. Eta txarrena da gero eksklusiban kontu, ez? Adibidez, errezinti bil zazpi, sortzi, eta zazpigarrena bebai aurreko antxako eksklusiba dire PlayStationekoak. Gero Oculus egaz be hor dago, ez da, beste filoi bat joku esklusibakaz. Hola esileki, ja berez, nahiko gitxi dauz, gero ganera etxen badozun gaio bako txantzat titulu esklusibakaz ibiltzena, akabo, saia VR-erik ez da honitxako, nizina zibili planetarik erosten, ez? Hola. Ba, bueno, Uncharted jolas bat aventurakoa da gustatzen zaizkizu, eta... Beretan erosiz, txari da mutuko. Gomendatua. Bai. Seal of Approval guztira. Oso ondo, Juan Jaku beste saio bat. Azkeneko gauza, Uncharted dena. Jaime Cantizano teleiztakoa igualaga, tio. Igual, eman bere pertsonan oinarretuta intzutela. Ni beti horrekin. Igual. Begiratu, interneten seguro dagoela konspirazio bat. Horri buruz. Bueno, olako datu interesgarriaken aritzen eskutik lagatzen zaitxuegu eta datorren astean gehiago, eskerrik asko egotia gaitxik entzuten eta, bueno, ondo ibili, ondo izan. Agur.